Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosaldea Lanbide Heziketako irakaslea. Bebi bilaldi honetan hasi baino lehen esan beharra dauket, nik nire lehen urratsak indan nahola OpenAIko ChatGPTekin. Bigarren esparru honetan, jarduera bat eskatzen zaigu, adimen artifiziala erabiltzea eduki sorrerarako. Infografia bat, aurkezpen bat, nahi duguna. Nik nire kason infografia bat aukeratu dut eta infografia hori egiteko oinarritu naiz nire ikasgaian, sareko zerbitzutan eta hain konkretuki firewall unitaten. Orduan pixkatu antxe azalduko dizuet nola indeten. Hemen daue infografia eta lehenengo hartu nun eskatu nion ChatGPTi emateko infografia plantillatatik infografia ezberdinek. Orduan aukeratu nun infografia bat eta gero ja eman behar dion egitura. Ze egitura eman nahi nion, galdetu nion ChatGPTi eta esan nion Lanbide Heziketako erdi mailako zikloko mikroinformatika sistemen eta sare teknikarian zikloko irakaslea naizela. Suezia zer den azaldu behar diet eta horretarako prozesua nolakoa den ideia orokor bat izateko infografia bat sortu behar dutela. Eta orduan infografia horren egitura nolako izango zen testu laburrean emateko. Eta hau eman zian. Hemen ikusten duzue, egitura zer da Suezia, helburuk, nola funtzionatzen duen, eta orduan hola egitura hori jarraituet. Gero ja hemen ikusteko zer den infografia, hemen erabiltzen baldin badeu ChatGPT, Canva-beak ematen digun adimen artifizialakin, testu aukeratzen dut eta hemen esaten dut egitura magikoa, ez? Eskritura magika. Eta nik hemen galdetzen diot zer nahi deten eta beak idazten du. Nire kasuan zer gertatu da, euskeraz galdetzen diotela eta ez ditela erantzuten. Eta erderaz galdetu ezkeoz bai. Orduan erabaki nun nola Canva-beak etzian iten ondo euskeraz, orduan ChatGPTkoa jartzea eta horrez gain hemen Googleek dauken Gemini-eri galdetu nion baita galdera berdine. Eta honek, naiz da nik euskeraz jarri ikusten duzue, beak erderaz eratzuten diz, baina hemen euskaraz mesedez jartzen baldin badiot, konturatzen zate egitura berdine euskeraz ematen ditela. Orduan, bi hauetatik jarraituz, sortu dut nire infografia. Gero infografiako argazkik nola jarri, hemen dakeu multimedia, eta hemen multimedia honetan beak adimen artifiziala erabiltzen du, eta hemen bai erderaz galdetu nion, azken finean ez dut idatzi behar ezerre, orduan erderazko irudik ondo iruditu zitzaizkian. Eta jartzen jotena da, red informática con firewall en la mitad, redes alrededor, estilo minimalista y fondo marrón. Nolako irudie sortzea nahi deten, ez? Eta beak aukera hauek ematen dizkit. Gero irudi hau hartzen dut, hemen txertatzen dut, eta gertatzen dena hemen marrakin eta sortzen du, orduan esate jot kitar fondo, eta dena iteu. Eta hau da nire infografia, eta adimen artifizialakin sortuta. Nik uste laburbilduz dena azalduetela, orduan mila esker.